Zalantzakin nabil. Ez dakit nor gonbidatu gaur saiora. 3 aukera ditut. Bat, sukaldaria da. Alkizako Marcos. Bigarren aukera, musikari bat gonbidatu. Esne Beltza taldean ibilitakoa. Eta 3. Txakur hezitzaile bat ekarri. Zuek nor ekarriko zenukete? Nik uste dut garbi dudala. 3 ekarriko ditugu bai. Txakur hezitzailea, musikaria eta sukaldaria. Adi lagunak. Bueno, launak, 3 aukeratikan, aurrena hemen dakau. Marcos Esteban, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Alkizako sukaldaria, ostatuan horri biltzeiz buru belarri, guri indiguke bai, ez da, reportaia bat, baina gehiago igual, ez da? Nik uste bigarrena edo 3. izango da. Bai. Baitare hementxe dago gurekin, Esne Beltzako musikari oia, Pini jauna, ongi etorri baitare. Mila esker. Faltan botako zuholtza gainean ibiltze hori, ez da? Bai, egia esan adrenalina hori faltan botatzen. Dana sukaldean gastatzea alde guain. Sukaldean ere bai adrenalina aska. Baina holtzako hori ber, ez da? Holtzan. Eta baita ere ekarri deu, eta gaina txaketilla beltzakin jarrita, txakur hezitzaile bat, hementxe, Marcos Esteban, zer moduz. Hortan ibiltzea laiz. Ibiltzen naiz gutxigo. Pixkat hobi bezala, oraindik hartzen dut zakurren bat edo kasuren bat lan egiteko, baina lan bezala ez dakat. Eta ze jutesa gehiago izeko txakurrak, kaleko txakurrak, etxetakuak, baserritan eoteianak, eozerrekin animatzea? Edozerrekin animatzen naiz, nik egiteetena da gehiago lan egin arazo konduktualetan, orduan etxeko zakurrekin lan egiten dugu gehiago. Baina, nire azken zakurra baserri batetik hartu nun, sokan zegoen lotuta, eta berarekin urte batzut daramatzan lanien. Bueno, ikusi zuen, Marcos, ezenba gauza iteitun, elkarrekin ingo deuna da, egaluzia parrillan, pare bat vinagretakin da piperra da ehar batekin, eta Alkizako ostatuan zertan ibiltzen dian, ez autuko da, baldi berian. Ados? Bueno, lagunak eta Marcos, garatuko izuet pausuz, nundik nua biliko gean, egaluze hau parrian iteko garen. Azteko eta behin, hemen dagau, bai, bendrezka, eta lomua, baino txurilla, bekaldekoa. Goikoa normalian, beti, aragitxuagoa izatea eta beikoa izatea koipetxuagoa. Parrian iteko hau hobia, beste baino. Bestia hobeto gordinik handa hola jateko. Eta ingo jotena da, traputxoa jarriko jo, zeatik moskitua gai diamen huelta eta huelta, eta bestela hortxe jarriko ja, arrautza jartzen azten dia, benetan, Arrautza jartzen azten dira, eta gero ja... Nazka, mateo, aragiak. Nik gertatu zaitu, nik baserrin da, behin, pusketa balagaan, txintxilika, eta gero zera, dana arrautzak gira, katxiz lamar. Beti tapauta, odola eta zan gauzak, hobeto tapauta. Eta bestalde, ingo deuna da, vinagreta aldeu batin, dana txikituta eta alinatu. Baina ingo deu vinagreta klasiko bat hemen, tipulina, piperra eta tomatekin, klasikua, eta gio, bestalde ingo deu bat, bai, luzok errozpinduakin, olibekin, piperrak, urdaia espiko, limoi pixkat, eta honekin ingo deu, geho perezil pixkatekin da pikautak, pixka bereziagua. Eta hau erabiliko deu gehiago, lomuei botatzeko. Lomu ingo deu, parrilla piztuta dakau hemen, txingarretan ingo deuna da, markatu, azalan bi aldeu dazka, bila markatuko deu, eta geho, indar gehien emango jau, azala dakan aldetikan. Geho ingo deuna da, atea, azal horik enduko jau, eta mostuko deu, eta bi vinagreta jarriko izki jau gainean. Eta bestalde, piperra da, erabiliko deu, bendrezkan jartzeko. Bendrezka ingo deuna da, gatza bota, olio pixkate bai, markatuko deu, aragilan aldetikan, eta geho bukatuko deu, azalan aldetikan. Hor ja, egurra emango jau, eta hori, jarriko deu platerian, piperra da mordo batekin gainean. Guk sozidan egite duen bezala. Bueno, eta hau esan da, lanien hasi behar geha. Beitu, aliñoakin hasiko geha, bale? Zeratikan, parrilla piztuta dakau, baina hoi ni uste 10 minutuan da beste lomo 15 minutuan inda eukiko deu, hasiko geha vinagretatxo egiten,
Bueno, binagreta baino. Hasiko gea, hau, Juliana iten, eta hau ere bai. Eta piperra da martxan jarriko duzutan. Bueno, eta aldi berian, kontatu behar diguk, Altizako ostatuan, noiztikan zaude ja? Ja, denboa pixkat, ez da? 5 urte. 5 urte. Dara matzagu, lanian. Hor, konfinamendua eta dana eta COVID eta dana jangenun. Vale. Hor, hasi berria ginala. Eta normalidadea iritsi bentzak gutxiko bera. Bueno, bai, badirudi, gutxinaka. Bikain. Bueno, eta Alkizako ostatuan. Bueno, bakit horren erreportaietan da hemen kontatu digu, emate zuela bertako umetxoei jangelako janak, gero mendia juteia nahi da menu eta karta berezia, kontatu pixka ze topatuko deun are iztean ian. Bueno, astean zehar gehiago lan egiten dugu eguneko menuakin. Vale. Pixka, bueno, etortzen dena, pues, mendira juten dan jendia da, eta, bueno, badaukagu aukera bat, hola, nahiko asekiblea, esango. Asekiblea. Eguneko menua esango genuen, eguneko menutxo bat. Eguneko menua lan egiten dugu. Vale. Eta orduan, karta adibidez, eguarditan ez dezu ematen astegunian. Astegunian ez, bai udaldea eskintzen dugu degustazio menu bat. Vale. Pixka berezia, udako produktokin, eta bueno, diferente izaten da ere egunero, ez dugu finkatzen menu bat ola itxita. Vale, zenba plater daude aukeratzeko, zenba lehendabiziko, zenba bigarrengo? Gure menuan normalean bost sarrera eta 5 bigarrengo. Vale. 6 zazpi postre. 6 zazpi postre. Vale. Eta orduan, hoi astegunia, mendiko jendia, herriko jendia, hor herria txikila da, jendia kanpotikan etorri beharko borrea kontsumitzea, ezta? Bueno, herriko jendia ibilikoa hor, baino... Herriko jendia azkenian... Jatetxea betetzeko kanpotikan jendia gun beharko, ezta? Hori da. Piskat ere, bueno, kotxez mugitu behar da jendia etortzeko, eta azkenen, bueno, egia da ez dala toki bat bertara jun behar da. Ja. Orduan, bueno, Bai, ez du bidean harrapatzen, ezerren bidean. Mendiko bidean harrapatzen. Baina horre daka bere xarmae bai, ezta? Bai, parajia ere ikeragarria da, eta leku oso lasaia da, orduan, bueno, etortzeko, egun pasa etortzeko, mendira juteko, oso, leku polita dela. Bai, lekua paregabia. Eta adibidez, hor, esan deu astegunian menua topatzen deula, eta baita ere, erreportaia esan zenun bezala, bertako umek eskoletikan bai juten dira bertara bazkaltzea, ezta? Bai. Zer prestatzen dezue hor, nola egiten dezue? Horiek aukeratzeko galdaka, hor da ona dago? Hor da ona dago. Baina, bai, prestatzei dugun platerak, gure eguneko menuan dauden platerak ere izaten dira, Bai, horietako bat aukeratzen dezue, eta... Bueno, lasaina bat prestatzen baldin badugu eguneko menurako, prestatzen ditugu pare bat, eta bat umentzako, eta bestea menuantzako. Eta, bueno, egiten diet ere azalore pastela, bexamelakin, eta holako gauzak, ez? Zenbat umentzako goin bihardek? 30 berroi umet artian. 30 berroi umet artian. Badira batzuk. Hori zedeko, gehi helduntzako bezala, o ja jatu nahitu? Ume bat jate ikila ja pertsona bezala? Igual... Haure, guztuko jau. Bai, hogei helduntzako bezala. Hogei helduntzako, vale. Eta horiek adibidez menua, ikudeatzen dek, o bat torret dietista bat esateit pixka gutxiko nondik noa? Nik kudeatzen dek. Ikudeatzen dek, Bai. Vale. Bai, bueno, pixkat ere eredu hartuz beste menu batzuk, edo beste eskolako menu batzuk. Vale. Bai, egun baten arroza, bestian pasta, bestian sopa bat. Gehien bat astean 2 egunetan barazkiak edo lekalea jartzen. Vale. Egun baten arraia, 2 egunetan aragia, eta, pues, bestetan ere tortillan bat, edo arroza kubatareran, proteina, baino ez izatia ere dana aragia. Vale, ados. Eta zuek, gero, menuan emate zuen janari mota, ze janari mota? Esan dekor bai lasaina itekela, gauza berezik itekela, baina zer dek, oso tradizionala, o plater berezik topatuko ditugu, edo? A ber, nik uste bai joera tradizional bat daukagu, gustatzen zaigu, gisatzea gustatzen zaigu, eta ez dakit, amaman kroketak eukitzia kartan gustatzen zaigu, eta gero, ez dakit, ere jartzen dugu arroza kurriarekin, edo arroza barazkitxoekin salteatuta
hola Tailandes moduan, edo barazkitxoak wokan, edo, bueno, edo arrautza temperatura baxuan, pues... Ikutu berezik eman pixka, garaiko barazkitxo batzuekin, bueno, beti daukagu platertxo bat pixkat ateatzen dana norma hortikan, ez? Ona. Bai, bueno, gure bezerua ere, denbora daukana alkizara igotzeko, Goxatu alasti pixat, ez da? batzutan adineko jendia da. Bai, Ez astean zehar denbora daukana juteko mendira bazkaltzea, pues, adineko mendia da. Orduan, uste zaio, aurkitzea arraiz zopa bat, entxalada bat, eta gero, pues, etortzen da nahi gehiago hori bilatzen, denbora hartu duena hori bilatzeko, pues, uste zaio beste zerbait igual bereziagoa, aurkitzia. Eta adibidez, asteburutako menua dakazu berezin bat, o kartan ninten dezu lana, o nola egiten dezu asteburutan? Kartan egiten dugu, lana. Eta berdina, ez? Nik uste karta oso tradizionala dela, baina, bueno, pues igual sarreretan, ez, aurkitu ditzazkegu urdaiazpiko kroketak, eta gero beste kroketa bat badala berezia, ez? Pues orain ari egiten, kroketa bat egiten dugula txuletan faldakin, hori kendu, horrekin egiten dugu trapuzarra, eta trapuzarrekin egiten ditugu kroketa batzuk, eta hori ateatzen dugu kurri maionesa batekin. Orduan, bueno, zerbait klasikoa da, azken finean ere, oso... Eta nondik anatea ditu, nondik noe bili ezire sukaldaritza, hola, hain... Basekiat ikutu japoniarrak etopatzitugula, baita esan deken bezala guain kurriak eta historiak, asko ibilia izukaldaritza ikasten munduan ziar? Bueno, munduan gutxi, pixkat bidaiatu egin dut, sorte asko izan dut musikaren gatik asko bidaiatu detelako, eta gehien bat sukaldaritzan lan egin dut Hondarribin, gero junintzan iparraldera, Ziburura, eta gila da iparralden kutsu asko dagoela, igual orain hemen asko dago ere, ja Japones toke hori, baina nik uste iparralden lehendik ere zegoela. Bai, lehendik antzegoela. Orduan nor ere, bueno, gauzatxo ikutu batzuk ikasi nitun, gauzatxo batzuk hola bereziak, eta gero ja alkizara etorri nintzen. Baina, bueno, bai tarte batzuetan, pues, Japonen ibili naiz musikarekin, Suitzan, Alemanian, ez dakit, eta, bueno, saiatu naiz beti bilatzen, zer zegoenan, ez? Bai, ni bezala, ni musikak ginen agun beti surfeko taulakin, baina beti hor alde batea agun da, merkatua agun da, jatetxeta agun da, beti hor ikusten da goxatzen, ez da? Hori da. Ondo. Bueno, hemen txaigea, piperra da martxan jarri deu, hoi zan lehendabiziko urratzen behar genduna, gero ingoitugu bi vinagretak eta hoi parrillan inbierde huelta, segituan ingo deu, jungo geana da, bideko jatetxea, ikusiko zue ze leku eharra eta ze gauza goxuak iteituen, guazen amurri gara. Eguerdion Joseba, egon gizarate naiz, hemen gaude, Lezaman, Arabar, ongietorria bideko jatetxera. Bueno, hemen bideko jatetxean gure eguneroko eskaintza bada eguneroko menua, badeko gula, karta B, eta gero asteburuetan badeko gu 6 platerreko menu bat egin da, eta karta. Gero, martxotik azaroraino badeko gu eskontxak, bataioak eta jaunartzeak. Eta gero ere ekitaldi desberdina deko du. Bidekon espazio desberdina dituguz, 3 jantoki ezberdin eta terraza handi hau, danetaraiko ekitaldiak egiteko. Kuriositate bat kontatuko dizuet, badeko gula hemen eskonberriekin egiten duguna da, arranoa eta ipinten dugula mendipuntan, eta onaino ekartzen diete eraztunak eskonberriei, eta bueno, momentu polit bat izaten da eta jendea harrituta geratzen da. Bueno, bideko jatetxea ezagututa gero, bagoaz errezeta bat prestatzen. Prestatuko dudana da usakumea, klientek datozte gure usakumean jateko, eta oso errezeta simplea da, baina badeko teknika txiki batzuk, eta aprobetxamendu pilo dekon errezeta izango da. Bueno, aurretik handeko guna prestatuta da salore krematxo bat, gero barrukiekin egiten daben patetxo bat, pistatxoa badeko gu zatituta oso txikia be, eta gero prestatuko duguna ointxe, izango da, fondoa prestatu, eta usakumea zatituko dugu,
eta bere atal guztiekin aprobetxamendua egingo dugu teknika ezberdinekin. Hain Frantzian egiten naben lan, eta hor usakumea oso tradizionala da ez. Eta igandetan talarun batetan festa modun errezeta bat da. Gino Gomez, Madrileko egiten duen dedikazio hau. 14 edo 15 usakume, astero edo bi astero, ekartzen ditugu 15 usakume edo. Jadeko usakumea zatitute, aldetikan petxoak egin ditugu, bestaldetikan hanka eta alitak. Fondoan, karkasa botako diot barrukik kendute, batea egiteko, eta ura pizkatekin eta ardau pizkatekin egingo dugu fondoa. 120 urte daramatza bideko jatetzea taberna moduen platerrak eta indari jaten emoten, ez? Eta beste plater tradizional bat, hemen, emagailuzko entxabada bat egiten duguna, jende pilo eskatzen dabena, ez? Edo arroz kremoso dekogu, boletusekin eginda eta bagarro eta kalamarrez egindako arroza. Gero, eiza garaian badekogu plater pilo, ez? Basurdea, usoa, usakumea. Ordu pare bat pasata, hemen dekogu ja bere fundada erreduzitua. Eta gero, sartzen dugu pizkat hankekin eta aditekin hemen, eta hau labera doa 4 ordu terdi konfitatzea, bale? Gero beste aldetikan petxua markatuko ditugu pizkat, olio pizkatekin, gatza, eta gorri dabenean barrutik, zatituko dugu ja enplatatzeko. 16 urtekin hasi nintzen, zen nire familia bazekoen Frantzian jatetxe txiki bat, eta ni janten nintzen oporretan, jaten nintzen ara, laguntzera, eta bueno, gero ja sartu nintzen Galdakaoko sukaldaritza eskolan, eta gero ja sartu nintzen bideko jatetxean duela 10 urte, sukaldaritzan gehien gustatzen zaidana bada, eiza eta arrainak eta prestatzea. Bueno, gero platerra maitzeko ipiniko diogu azalore krema bat, entsalada txiki bat, berakatzarekin, eta bere barrukekin egitako patea. Bueno, Joseba, hemen dekozu gure usokume platerra, bideko jatetxetik. Espero dute zuen gustokoa izatea, eta hemen espero zaituztegu. Agur, eskerrik asko. Bueno, gu hemen txegoeta ematen piperra dai. Jon, eharra usakumia indezuena, zeba, zerri eleantia, eta jarraitu hor, goxatu arazten, eta, gu bezala, txaketila jarri eta eurrian, ez aldala, Bezarka da hondi bat eta jarraitu horrela. Gu ingo deuna da guain, hemen jarriko gehan 2 vinagretak prestatzen. Eta ingo deuna da, alde batetik hemen bat, bale? Eta bestaldetik hemen beste bat. Marcos, ingo deuna da, behitu, piper hauek, pepita limazkai atea. Eta txiki ingo deu, tamen jarriko ditu, bale? Urde azpikoak inberdin ingo zu, eta gero, bai, enkurtidu hauek, diala olibak eta luzokerro espinduak. Eta ni jungo naiz beste honekin. Piperra ingo txiki, igual orsuar ez dio botako, kusiko deu, ni usten dut pusketa batekin nahikoa da gaula. Bueno, eta aldi berian itzaiten jarraitu behar deu. Kontaktu iguk, Marcos, zenbat lagun zaudete ostatuen hor lani, Oantxe bertan 8 lagun gaude lani. 8 lagun zaudete, vale? 8 lagun, danak sukaldarik, o sukalden, o salan, o ze zerbitzu gehiago dazkazue hor? Sukalden eta salan lan egiten dugu, ez daukagu berez dendarik. 3 lagun salan eta 5 sukaldien. Vale. Zenbat jende sartzean komedorean? 70 sartzen nahiea, bueno, komedore eta taberna artian, ere tabernan azkeneko orduan ere ematen dugu bazkaltzen, gero orain, bueno, euraldi honakin ere terraza montatzen dugu, pintxok edo razioak ateratzeko, orduan, bueno, bazkaltzen 70 izango dira. Eta adibidez, terrazan edo barran eskatu alda, komedoren eskatzean berdina? Komedoren egiten dugun karta, baina simpleagoa, azkenen bai gustatzen zaigu bereiztea, ez? Komedoren egiten den zerbitzua eta kanpoan, bai razio batzuk eta pintxo jatia badaude, baina azkenen bereiztea komedoreko zerbitzua. Hori da. Zein dek adidez platerri zara? Zein da ezin izan degena 5 urte hauetan hortik hankendu eta bai beti hon behar duna? Igual... Amaman kroketakin gelditu nauk. A ber, kroketak bai hori. Nere amaman rezeta dia eta hori oso garrantzitsua da gure kartan. Baina, bueno, igual endabiziko aldiz
elkarrekin grabatu genunean egin ditun karrilerak, igual ere Vale. izango dira karrilerak. Gero, bueno... Gauza erra karrilerak, Hola, ondo inda, ondo gixauta, xamurra, gelatinak egin, ni amorratu, no? Ze gehiago, a ber, bota. Lan egiten dugu 3 baserrikin, Bai, eta beraien arkumekin. Orduan, Vale. bueno, arkumerreta temporadan, bai urtarriletik ekainea eukitzen dugu, arkumia. bai. Eta pizkaten kargatu inbiar da, o junda eskatu lasai asko, kartan eotea asteburutan, o nola iten da hori? Arkumia kartan eukitzen dugu, baino saiatzen gara erretzen pixkat eskatuta daukagunan arabera. Ja, Orduan, jendiak deitzen dunean, bai esaten diet, intentzioa baldin dute arkumia jateko, Abisatzeko. bai, hobeto dala abisatzea, eta eskatzia. Zudio, Bestela baten bat irutan etorri da, eta gogua zeukan arkumia jateko, eta Gero euki, eta euki, ezer eta gabe gaina... geratu inda. Ahi gehatzea gaina gorputxarrakin, Hori da. Arkumia jatea etorri geha, eta, bueno, Ba, ez da, ez da, bukatu egin da, eske 3 dira eta dana saldo egin da, ez? Bueno, eta gero esan dezu, ere sogintza ere dakazuet beti dana bertan indakua, ez da? Bai. Zein dia ateatzen dian, hola, gozogintza gehiena? Beti klasikoan bila jutea jendia, o akazu zerbait berezila? Bueno, klasikoak oso ondo ateatzen dira, gero egia da, nerekin lan egiten duen Igorrek, errezeta asko ekarri zituela bere garaien lan eintzun Martinen, eta, bueno, suflea ere oso ondo ateatzen da, brownia, baukagu vainilla krema bat, hola, creme brulee bezalako bat karamelizatuta, denetik ateatzen da pixkat, Lehen igual jendeak ez gintuenean ezagutzen, igual gehiago klasiko kateatzen zian, eta guain ja... Ja, hau dominatzea krembule bat atea, eta zehozea... Jende animatzen da, beste gauza batzukin. Jo, jende asko errepikatzeu, Jende berdina askotan jutea. Bai, gure bezeruak kasi betikoak dira. Bueno. Aurpegi berdinak ikuste ditugu astebururo. Ja, normal iristen bait ezberdinak alkiza, Jendeak arraro, iratzen dio, ez? Ostra, nore etorri da alkiza. Ez, baina, bueno, egia da, mugitzen dan jendia azkenen ezagunak diala, ez? Bertako jendia, ondoko herrietako jendia, eta azkenen, olako leku baten non herri txikia doden danak ezagutzen geha azkenian. Eta zergatik aukeratu zenun alkizako ostatua? Nolatan atea zen oportunidade hori eta harrapatu nintzen duen? Bueno, hori alde batetik ere dago lotuta zakurre munduakin. Bai, Ni lanean nengoen iparralden. Bai. Eta urte batzuk neramatzan, ireki genuen tabernatxo bat ziburun, eta oso martxa hon hartuzun. Kasi hasieratik oso ondo lan egin genuen. Eta, nik neukan askatasun asko, nik eramaten nun sukaldia eta askatasun asko eman ziaten. Eta orduan, pentsatu egin nun, igual niretzako zerbait, nire neurrira egindako zerbait irekitzen baldin badet, igual momentua probatzeko, ez gaztia naiz oraindik, eta igual hemendik urte batzutara ez dut valentia eukiko edo, eta erabaki nun, ez, probatzia. Eta beste alde batetik, ni irundarra naiz, kostan asko lan egin dut, turismo asko dagoen tokitan, batzutan masifikatuta dauden tokitan, ez? Nahi guan pixkat... Eta... lineala izan pixkat, ez? Bimi dama, nere tokia, ez? Pixkat, herri txiki baten azkenean jendeak ezagutzen zaitu, badaki zer egiten duen, eta bezeroak, beste mota batekuak dira, ez da, edo hori pentsatzen dut. Eta beste parte batez, beti bilatu izan dut, hola leku txiki bat edo leku bat mendian nere zakurrarekin juteko. Nere zakurra, zan aurtengo abenduan hiltzan, eta zan American Staff bat. Eta, hiri baten bizitzea olako zakur batekin putada bat da. Putada bat da. Ez ditzakurra goxatzen, ez tegi goxatzen, azkenian... Ezin dezu askatu, mozalarekin jun behar dezu, gaina daude kriminalizatuta, ez? Txakurrak eta... Eta, beti bilatu etola
toki bat lasai bizitzeko, eta bueno, iruditzen zitzaidan mendia tokia proposa zala hortako. Eta bueno, azken urteetan nire zakurra bizi izan da kasi libre alkizan. Goizian geizten ginen bileok, ni sukaldea sartzen nintzen. Eta bera, juten zan paseatzea, eta nekatuta zegoenian eta gozea zukanean, etortzen zitzaidan sukaldera janari eske. Oila letxe, hori zenbat aldatuan txakurren bizitza, Honeako eta txarreako, zeatik aleno txakurra asko ibiltzezianeako guandik bai, zoritxarrez. Baina egia esan, guke bai, ni txakurra okenu, ni txiki, txiki, naiz, txato, gu txakur mordo bat beti eukigen duen etxian txakurra. Eta gure txakurra zan, arranpla, gu arginen ondun bizik, eta hor ua bakizun hon dagoen arranpla patinetien hiltzeko, zan arranplako txakurra zan guria. Bai, zeatik horri biltzezan, bat kalea gutezan lagundu itezion, bestia ez dakizek, baloia pintxatzen zituen, danonak, eta horri biltzezan beti. Baina gaur egun txakur bat eukitzia asko aldatu da. Zu esan desuna, gaina gu boxerra geneukan geho bestia, eta gau beti lotuta, beti iztakize, beti bakize, eta egia esan, kudeatu inbiar da, eta egia esan hainbeste txakurrekin, gauza txukundu inbiar da. Eta batzuk bildurra ematen dio, eta egia esan batzuk, nik esatetu okerrena bianketakoak izaten diala, baina bueno, txakurreke batzutan nervioso jartzen dira, eta... Bai, azkenean... Gauzak, ez da? Bueno, jakingoek hori, ibiltzea izortan gainea, ez da? Bai, iria leku zaila da, zakur batentzako, ez? Bai, guantxe, baina guandela 25 urte hor negu guztin ez ditxo inor. Hori da. Gu bagarri gaunden, guain desberdina da. Eta mastinak mendian zeuden, ardiekin bizizian, eta gustora bizizian. Bere lanak egiten, baina guain zakurrek ez daukaten lanik, ez? Etxian egotiak guri itxoiten, orduan, bueno, nik erabaki nun alde batetik, momentua zala nere zakurran zartzaruan, ematia mendi pixkat eta ematea askatasun pixkat, ez? Hortako, hori da pixkat nik lan egite detena zakurrekin. Eta zer da nola irakasten diek? Nola... Ze arazokin etortze zaixik eta ze kudeatu biharteko horrei aurreiteko? Bueno, nik uste arazoik gehiena dala beldurra, ez? Osea, beldurra zakurretan, bueno, modu askotan ikusten da. Badire zakurrak beldurra dokatena etxean bakarrik geratzeai, adibidez. Eta urduri jartzen dira eta etxea suntzitze dute. Badire pertsonei beldurra dieten zakurrak, beste zakurrei beldurra dieten zakurrak, eta azkenean hori arazotan isladatzen da, ez? Zaunka asko egiten dula, edo nehar egiten dula, edo... Eta horrekin da guk lan egiten duguna gehien bat. Nik behintzat ez diot zakurrai ezer irakasten, berez. Ez diot trukorik egiten irakasten. Nik azkenen laguntzen dio zakurrari bere heldutasunera iristen. Bere bildur horiek entzen. Eta bizitza duin bat eukitzen, ez? Kalera ateatzen eta ez eukitzen beldurrik beste zakurrei edo pertsonei. Hortan lan egiten dugu gehien bat. Bai, lasaitu puntu bat eoteko eta lasaitasunian bizial izateko alegina, ez da? Hori da. Ez da, hola, gauza... Hemen ninde, gure etxen iten du vinagreta klasikoa. Piperra, tipolina eta tomatia txikituta. Hau gero, hola, lomitu egainetik bota, ezin hobe. Piperra da, martxan da gau. Guain, ia, puntxuan dago, baina pixak egin behar du, ingo dioguna da, ja, zua jetxi, ez teulako nahi, kolorek etxegi hartzia eta ez pasatzia, geho, egaluzia egiteako. Eta hemen ingo deuna da, guain bai, ja, kenduko jogo nahitela, jarriko deu olio eta gaz pixkatekin hau, olioa, baita ere gatza, loritja, ainenakoa kasu hontan, eta lehen da bizi, botako deu lomito hau. Vale, hau gero, entreska gero txio, vale. Eta ingo deuna da, hemen, gatza gota, lomo aldetikan, vale, bitun hemen, beltz puntu hau kendu ingo jot. Hau, ezurran onduan jutea, eta odolbildu eukitzeu, eta hoi kudeatu ingo pixkat, guain garbitu, bestela gero korte mosten dionian, igual okerro izangoa. Eta ite jotena da hemen, horrela kendu, vale. Eta hemen iten deuna ja, ega luziak garbi utzi. Eta gero ingo deuna, hemen beltz puntu hau. Batzu jateu, baina ez da proposena.
pixkat fuertiagoa da. Ingo deuna da hemen egatzagota, guain bai garbi, eta gero ateatzen deunean kentzen dioa sala, eta iten deuna da jau, moztu, eta plateraratu ospin berezi hauekin. Eta hemen ikusten da, nun da hon, beitu, hemen dago koipe gehiago, eta hemen dago koipe gutxio. Hau da aragila, eta hau grasakin. Koloria ikuste askoz txuriagoa dela, eta hori da grasa gehiago dakalako. Orduan hemendikan markatuko dugu, hemendikan markatu, eta gero azalaletikan bildur gutxiokin emango jau, zatik hor koipiai komen izatea pixkat. Ondo tostatzea, azalak pio bat tostatuko, baina ikusiko kenduko dugu, eta barruan xamurra. Eta hau esan dakoa, hemendi markatu, eta gero azpiti 5 minutu. Ni ustez, 4 minutu, inda egongo zan. Gorrilla gustatzen nahi bihotza. Gero, beste batzuei, depende zezut potentzi, denboa enaiz atrebitzen zehazki esatia. Hau, hemen jarri, xamur. Vale, eta esan dakoa ikusiko dugu zenba denbora, beti hemen kudeatzen egon bierda. Segun zenbat indar, hau urbildu, hau atzeatu. Bueno, eta hola dakaula, jungo gea Hernan iraino, Kalabeleko baratzeta, eta nik ikusiko ditugu tipulak nola hasten dituzten. Segituan gaude bueltan, mentreska garriko dugu, eta dena amaituko dugu. Kaixo Joseba, aspaldiko. Hemen Kalabelekon gaude, Amaia naiz, eta gaurkoen tipulinen buruz hitzengo du. Hemen tipulin zail hontan, zailako tipula da hauek, tipula gorri bada, oso goxua, bertakua, bertako variedadea eta intzinakua. Bueno, orain dela 5 hilabete jarri genitun tipulin hauek, eta biltzen hasiko gara. Bueno, tipulinek azkenien tipula batzu die, baina egite dena da, behaien ostruen lehortu arte onberrien freskuen jan. Eta normalien, bigun hauek izatea, lehenuo sukaldatzei edo freskun jateko oso onak dira, eta normalien zati haure jangarrile da, eta nahi pena emateit botatziek. Adibidez tortilla baten, sopa baten. Hau ezaintzeko orduen, arazo handiena belarra da, horratiken plastikun egititugu. Eta oso udaberri ezi egiten maitu, hemen ikusten bestela jartzeizko ostuek, hau da onjo bat, eta nahiko onjo gogorra da, eta batzutan tratamentu bat egin berzaten dugu, hauek ondo mantentzeko. Gu baratza zaintza ekologikoa egite dugu, orduan erabiltza ditugun produktuek ahalik eta gutxien erabiltza ditugu, kontrol biologiko egiten saiatzea, baina kasu hontan, onguen kontrako produktu bat erabili behar izate du. Noski, ekologiko non hartuta dauna, eta tratamentuek oso mugatu ditugu, eta urtero horri biltzekea, onjo honen kontra, burrukan. Guk hemen ja lur hauetan, badamazkigu 10 urte, eta ikuste dugu egunetik egunea, gero eta bizitza gehiago daula, gero eta insektu desberdin gehiago azaltzen dira lehen ikustetzienak, eta hori da, guken erabiltzen duen ekoizpen motan ondorio bat, ondorio on bat. Tipulinen kasuen, ikusi dezute zulo batzutan bat bakarrik atea dut, beste txikila daudelako, aukera amateigu tipulinen ekoizpenak, juten hartzen lehenengo tipula ondienak, gero txikilek azten dikusten bezala, biltzen jarraitzen dut. Eta hola, usta garai hori luzabiliko. Hemen dazke gure tipulinek, eta oso garrantzitsua da saltzeko, aurkezpen hon bat itia. Eta hortako, kasu honetan lokatza pila badakate, eta mankerakin garruko ditugu. Haueko hain ez garbitzen da ikusten duen bezala, sustraiek elitzea txuri-txuriek. Eta jende askok ez daki, baina jangarrile die, adibidez, tempuran. Eta porruekin berdinak gertatzea. Porruek sustraiek ez baldin baduden lehorrak, oso freskuek baldin badidea, jangarrile dira. Eta guaina ikusi dezue nola aldaudien garbiotakuen, eta hasiko gara sortak egiten, da normalin saltzean era sortatan izatea tipulina. Orokorrien 3 edo 4 tipulin jartze sorta bakoitzien, eta ja bukatzeko azkenengo azalak eta kenduko izkio, eta gero txukune hoteko gomatxo bat jarriko jo. Dendatan salduko ditugu edo gure konsumo taldeko otarrotan sartuko ditugu.
Bueno, bukau dugu gaurko tipulinen bilketa. Hemen daude ja saltzeko prest, eta gure produktu erosi nahi badezute. Hemen gaude Hernaniko ekodendan, edo bestela Donostiko edozein banaketa puntutan otarra hartu lehik ezuten. Bueno, Joseba, ondo segit, aurren arte. Hau, Pamaia, eta gora zuen tipulak. Ze gauza eharra gauza diana tipulinak, gaur erabili deuna hemen baize goxotasun ematen duen zuen produktuk gure zugaldetan. Mila esker, eta horrela jarraitu eta gurean jarraitu beharko du, ezta? Bueno, hemen ikusi zuen bezala, egaluzia hor dijoa martxan, eta guain inbiarde dotena da, behitu, iritsi zaio marka honean, ikusten dezuen hori dan txuritzen. Guain bani joanik, eta guain kontuz, askatu inbiardet, vale, gehiek ipuzkatu gabe, Jose. Alde batetik sartu, sardezka, bestetik ere bai. Ja, berua, otatze gonek, Me katxizela amar. Vale, eta guain, bikin, haber lortzeten, buelta ematia, eta guain etena da, beste aldia. Eta azkena, esan deuna, azalekua, vale? Itxura, errartzen nahi dekau, Ba, eta horrekin batea, jarriko deuna dare bai. Bendrezka, baino kasu hontan, hau beraka. Eta gero bila jarriko ditugu azalan alde, azkenengo, 5 minutuak, bale. Egaluzia, txingarretan dakau. Hementxe piperra da, behitu murriztu eta murriztu, ze itxura hartzen nahi dan, Marmela demate honek. Amaia, zuen tipulinakin, gauza eharra. Bueno, eta honek gio gatza pixka botako jo, eta puntuan iragatzingo deu, eta gain koipiak entzeko, bale? Eta hemen inbiar deuna da, behitu. Bat prestatu deuna klasikua, tomate, pipergorri eta tipulinakin, eta jarraitzeko klasikoa izaten, ospin pixka bota bernitxon, bale? Ospin pixka botako jot, eta hau listo dakau. Eta zuen meningo zuna da, limoian birrindura bota, eta zukuare bai, bale? Eta gero olio pixkatekin, ni bezala hola, inbiar dezuna da pixkat ligatu geho gainetik botatzeko, bale? Eta hau listo dakau, hau hemen lagaiat. Gaur beharko nun hemen xixariok ekarrizun aparatu, hemen honuan xixario haundit ja, eta horre bai, zekan bixigo iguelta mateko aparatu bikaina, beak indakoa. Sartzeguan hola, tene hori txoa bezala, eta justo sartzeguan trak, askatu, eta gero trak, buelta mateko aparatua erra. Baina, manintzila merekin. Venga, hemen, guain adi bili bidarka, ze hau zua nahiko fuerte dakat, hemen bi buelta eman dizkiot indarra ez galtzen juteko, eta... Esan dizut, hau 5 minutu, baina azkarro ingoa, bakizu hau fina dala eta zeituan iteala. Eta hemen bai ikutzen jun behar da, betu honek azala earki markatuta daka, eta 30 segunduan huelta emango jotorrei. Eta hau jarriko etena da, iragazten jausten dut. Nola zoaz horrekin, igual potia baino, txorrota erba botatzeko hemen dakazu, bale? Eta gero botako jauna ere bai, bi vinagretai, perexil pixka pikatua, bale? Venga, agitxestik txerreki txarraka. Horrei, listo, bale, perexila behitu. Hartu hauek, txortenak endu, eta bestia pika-pika indai gutziko dugu, bale? Bueno, eta esnebeltzakeko garaia, esan dezun bezala leno, faltan botatzen dezula, pena pixkatekin basau dela, zer da gehien botatzen dezuna faltan? Bueno, estenatokia ematizu, adrenalina bat, beste... Sukaldiak ematen du, beste motatako adrenalina bate, bai, eta gozatzen dut, sukaldian. Baina, bueno, estenatokiak bauka zerbait berezia. Ez da, zure energia proiektatzea bezala, bestengan. Eta hori falta motatzen dut. Gero, zenbat urte ibilitzan hor? 6-7, esango nuke. 6-7 urte bai, 6-7, bai. Honek guelta mamertxot, segi pikatzen hori. Honek ja azalaldetik jarriko, tegaluze hau. Hola, bastar guztik ondo raskatu. Bueno, launak, hemen, bero arraite usutan, Hemen digan bezarka ondi bat, parrillero guztia, zeatik, earki pasatzen du hor, udara, parrilla onduan. Gio gudano guztua jaten dugu, baina hor pasa inberdek eguna, Bueno, hartuko et espatula beste haure bai, dakatena, eta huelta mongiot, ni uste nahiko despegatu etela. Agazen musateatzen. Vale, torria ionia, nahiko despegatu et. Dana ez, baino nahiko ondo atea zaigu. Bago hartxerrek etxarraka. Bueno, hementxe, horrei azaldetik azkenengo golpia eman. Me katxiz lamar, oide berua. Papela hartu pixkat, izerdi jagenduko betetik an. Katxiz lamar, zue parrilla eta ite aldezue. Ez, gu parrillaik ez teulanek egiten, parrillen. Batez, pena pixkat. O dana iezin, Hori da, azkenen parrilla behar du horren zai egoti, ez? Eta, bueno,
azkenen, labia ibiltzen dugu, plantxa, beste igual teknika batzuk, Ba, ronerra, eta... Guke bai arginan non ez dugu inoiz euki parria, eta beti eman dugu jaten da jendia guztu ateatzea, beste atzui platerian garbila gustatzen zaio gauzak ematia, eta txeak eman on garbila, txukuna, eta horre balekuak. Bueno, hau izan diuna, gatza botako jau, vale? Oso ondo, eta iragatzingo dugu, zatik, bentreska badaka nahiko koipia, eta ez dugu ber piperradan koipikan gure bentreska gainean. Vale, hau, listo. Hau ere, listo, garbitzea. Vale. Eta, inbiar deuna da platera gatea, eta ikusi guain, puntxua, zemuzko atea zaigun gure puntxua. Bentreskai pixka gehiago utziko jot, zera bentreska ez zaigu importa pixka gehiago itia. Baina lomitua, barrutik gordina egon behar du, gordina ez, baina bintzak gorri puntxu bat eukitzia. Eta pixka gorria balin bada hori, hau guztua da, hau da, esango genuke, solomilua itia bezala, ez da? Batzui gustatzen zaio solomilua odoli gabe, bestia gehiago inda, eta bestia gutxo inda, eta bestia atu gordinik jatego, ez da? Inola gustatzen zaik, geota gehiago... Gordinik. Nire geota gehiago. Betu gainola kenduko dugu nago, A ber, hemen daka asala, gainiko diuna asal honek, asalean beti koipe gehiago egotea. Eta orduan, hemen gainiko duguna da, hau, a ber, ateatzen deun nahiko ondo, txukun. Guzti zuezi ondo ateatzean, zatik hor grasa daka, grasa urtu inda, grasatxo horrek indu prejitu gure egaluzia, eta hau da, lomitua txingarretan iteko modu bat. Normalian guk, sosidadetan daiten du, bekatximan, euliak alde mendikan. Bekatxiz, lamar. Gu sosidadean normalian egaluz egiten duenean, trontxuan osua moztu, eta trontxua txuleta bezala, vuelta eta vuelta. Bueno, hemen inbiar deuna da, hau moztu. A ber, puntxua zemuzkoak hau. Ingo deuna da, horrela jarri, trontxua moztu, eta ni uste puntxua nahiko natea deula, Ni gordin salia balin baiz, ez daka bain gordina, baina bueno, hemen pixka badaka, bihotzian pixkat. Vale, ingo deuna da, hau esek horrela jarri, triki, traka, triki, vale, egia esan gordini gustatzen zaiona izango jo, Joseba, juntzaik hori, baina zeruraino juntzaik hori, Hortako daukagu vinagreta, ez? Oidek. Hau edia vinagretakin jateko, 8 lagunen artian jarri hau maiganean, bakoitza pusketa bat hartu eta jatea. Hau hemen xe, guiten dugu udara nola segaluzia eta egiten duguna da tomaten sala baten gainean hau jarri, vinagreta gainetik, venga, hau ire kontu, hemen dakak, bota jok, erdillai vinagreta bat, eta beste erdillai bestia, bale? Venga, hau kenduko dugu mendikan, hau ere bai, eta bani joa, bendrezkan bila. Itxura dakan horreke bai. Hemen hartuko dugu hau, horrela xe, hemen dikan ja ez da inbeste peatzen, arazo inbeste bekitzen, azal aldetikan, horrela hartu, txak, horrela jarri, eta guk sozidadian klasikoa izango zan bat, ospina gota eta vinagretakin bukatu, arrai guzti egiten diun bezala bixiguakin dagoela, eta beste bat, asko gustatzen zaiguna ditia, guen jarri hemen hola, mordobar piperra da, eta izango zan bentreska piperra dakin. Beste gabe, horrela xe. Eta bakabor eharra platera, eta horre bota bestia, eta eharra pikotegua eta gero bukatzeko. Eharra indiu gaurre bai. Marcos, eharra indiu gaurkoan. Bueno, itxura hona bauka. Itxura eharra daka, txukuna jarri bergea guantxe, hemen eulia betanak kenduko ditugu paretikan, da, hortaz hartuko jo gone. Ona indiu, ona. Horre beste berezile jarriko zeupa. Bueno, launak, hemen txe, Marcosek eta bilok, indako egaluziak, bieratara. Parrillan bilak, bat vinagretakin, eta bestia piperradakin. Mil esker retortzeagatik, eta jarraitu alkizak ostatuan goxatzen, da goxatu erazten bestean nahi. Mil esker zu, gonbidatzeagatik. Hore bat, gonbidapena gure txekoatek irikita zer giretzako beti. Bueno, lagunak, agur. Aio.